Ongi etorri historiak ahotsa du saiora. Historian arrastoa utzi zuten pertsonekin hitz egiteko denboran bidaiatzen dugun programara. Gaur, bere bizitza kolore bizi-biziekin margotu zuen emakume bat ezagutuko dugu. Une zailenetan ere. Mina arte bihurtu zuen emakume bat, eta bere artea indarraren, erresilientziaren eta benekotasunaren simbolo. Gaur, Frida Kahlo ezagutuko dugu. Denbora makina programatzen dugu eta koordenatu zehatzak sartzen goazen. Mexikora bidaiatzen ari gara, 20. mendearen hasierara. Aldaketen garaia izan zen. Herrialdea Mexikoko iraultza bizitzen ari zen. Gizartea eraldatzea helburu zuen mugimendua, eta artearen mundua ideia eta estilo berriez elikatzen hasi zen munduko txoko guztietan. Coyoacanera joango gara, Mexiko hiritik gertu dagoen herri batera. Han jaio zen Magdalena Carmen Frida Kahlo Calderón, denok Frida Kahlo izenez ezagutzen duguna. Izen bitxia, ezta? Hori bere aita jatorri alemanekoa eta bere ama mexikarra zelako da. Dualtasun hori bere lan askotan ikusiko dugu islatuta. Fridak ez zuen bizitza erraza izan. Gaixotasun eta istripu ugari jasan zituen, baina beti determinazioaz eta itxaropenez egin zien aurre. Eta horrek bizitzan aurrera jarraitzen lagundu zion zailtasunak gora behera. Nortasun sendoa eta bere herrialdeko kulturarekiko maitasun sakona zituela, Fridak inoiz ez zuen utzi munduak ahaztea nondik zetorren. 11 lanen bidez kontatu zuen bere istorioa, autoerretratoak gehien bat, bere pozak, minak eta ametsak islatzen zituztenak. Ba elzen ekiten bere pintura askotan tximinoak, txakurrak, loroak eta kolibriak ere sartu zituela? Ez ziren apaingarri hutsak, bakoitzak esanahia berezia zuen berarentzat. Bere bizitzan, Fridak bere garaiko aragoi desafioa egin zien. Munduan zehar bidaiatu zuen, bere artea hiri eta museo garrantzitsuetan erakutsi zuen eta bere nortasun mexikarra harrotasunez defendatu zuen. Bere bekain elkartuak, bere jantzi tradizionalak eta hileetan zituen loreak bere zigilu pertsonala bihurtu ziren. Baina agian hobe da berak kontatzen badigu bere istorioa. 3, 2, 1, Coyoacanera! Baina nor zara zu, Fridak ez zituen izan umerik. Noski, 1907an jaio zen, eta oso zaila izango da elkarrizketa bat egitea. Urte batzuen buruan ikusiko dugu elkar. Frida, hitz egin dezakezunean eta gauza gehiago bizi izan dituzunean. Goazen nobo berri batera. Orain bai, Frida, heldua izango da eta hemen dago bere etxe urdin famatua. Sar gaitezen. Egunon, Frida. Zure zain nengoen, sartu. Erraza izan da etxea aurkitzea, ezta? Maite dut bere kolorea. Naiz eta ezen beti horrela izan. Nire aitak eraiki zuenean, eskualdeko beste etxean oso antzekoa zen. Naiz eta pizka bat handiagoa izan. Zergatik behar izan zenuen hainbeste denbora? Akatz bat egin nuen nire denbora makinarekin, eta zure jaiotze urtera iritsi ginen, 1907an. Ez ezain hain ozen. Jendeari esaten diot 1910 jaio nintzela, Mexikoko iraultza bezala. Ulertuta, entzundu danagatik oso arraz zaude zure sustraiez, ezta? Argi dago zure herrialdeak eragin handia izan duela zure lanean urteetan zehar. Oso ondo behatua. Nire maitea den Mexiko mirariez beteta dago. Denek ezagutzea nahi dudana. Atzerrian, bizi nintzenean, natura eta bizimodu hau zen gehien faltan botatzen nuena. Imagina dezaket, hainbat hiritan bizi izan zara zure harta erakusten. Eta lagun bikainak egiten. Estatu Batuetan nengoenean, antzeko pentsamenduko jende asko ezagutu nuen, eta haiekin ideiak partekatu ahal izan nituen. Eta beti animatu ninduten nire artearekin jarraitzea eta nire sustraiak ordezkatzera.
Parisen beste artista ospetsu batzuk ere ezagutu nituen, hala nola Picasso eta Kandinsky. Artez inguratuta nengoen. Ezin dizut esan zenbat begirada jasotzen nituen San Franciscon edo New Yorken paseatzen nintzenean. Atera zizkidaten argazki kopuruaren konta galdu nuen. Jendea harrituta geratzen zen janzteko moduarekin eta janzten nituen osagarriekin. Beti izan dut Mexiko bihotzean, eta loreak eramaten nituen hileetan, bitxi handiak eta Tehuana soineko tradizionalak. Uipil deitzen dugun blusa brodatu koloretsu batekin eta urratz bakoitzean mugitzen den gona zabal bat eta ikusgarri batekin. Azer estiloa! Mexikoko zati honetan jaio zinean, ezta? Kontatu pizka bat zure haurtzaroaz. Nolakoa zen bizitza herri harrigarri honetan? Betikotasun bat igaro dela dirudi. Aurra nintzela, korrika egitea eta jolastea gustatzen zitzaidan, baina 6 urte nituenean poliomeilitiza izan nuen. Gorputzeko nerbioak kaltetzen dituen birus bat, eta horregatik eskuineko hanka motzago eta meagoa geratu zitzaidan. Aitak ariketa fisikoa egiten jarraitzera, futbolean jokatzera eta amore ez ematera motibatu ninduen. Horrela aurrera jarraitu ahal izan nuen. Agian arraro zamar ibil nintzen, baina uste dut horrek nortasun handiagoa eman zidala. Zer iraunkortasuna, batez ere geroago beste garai zail batzuk izan zirelako, ezta? Garai ahaztezinak. Medikua izateko asmoa nuen. Eskola prestatzailera onartutako emakume gutxietako bat nintzen, bal zenekien? Baina ezin izan nuen jarraitu zeren eta istripu bat izan nuen. Ai, zer gertatu zen? Egun batean autobusean nengoen eta tranbia baten kontratalka egin zuen. Gorputz osoa hautsi zitzaidan, baina ez arima. Istripuak bizkarrezurra, zaietzak eta pelbiza hautsi zizkidan. Hilabeteak ohean egon behar izan nuen. Eta, denbora pasatzeko margotzen hasi nintzen. Eta mugitu edo ingurua arakatu ezin nuenez, ezagutzen nuena margotu nuen, neure burua. Amak, izpilu bat jarri zidan ohearen gainean, autorretratuak egitea errazteko. Eta aitak, kabaiete berezi bat eskatu zuen etzanda margotu ahal izateko. Zein zoragarria den familia hain lagungarria izatea. Zure lan batzuetan sartu zenituen, ezta? Hori da. Aurpegiak margotzen ez nituenean ere, modu batera edo bestera nire sustraiak eta nire bizitzako parte diren guztiak irudikatzen saiatzen nintzen. Nire margolanetako batean, bi Fridak bezala, non nire ondare Europar eta Mexikarren arteko dualtasun hori erakusten dudan. Bai, zu ere margotu zaitut. Fulang Chang, nire arma tximino maitea. Ez kezkatu, nire lan bat baino gehiagotan izarra izan zara. Mutiko bihurri hau nire senar Diego Riberaren opari bat izan zen, eta bera ere askotan margotu nuen. Arro nagoen beste lan bat Arantzazko lepokoa eta kolibriaren duen autorretatua da, non neuroburua min ematen zidan lepoko batekin. Dagoeneko ezagutu duzun tximino batekin eta kolibri batekin margotu nuen. Bertan, mina adierazi nahi dut, baina baita itxaropena ere, nire bizitzan errepikatzen diren gaiak. Izugarri gustatzen zait nola uztartzen dituzun elementu errealak eta emozio oso sakonak transmititzen dituzten simbolo eta koloreak. Oso erraza da imaginatzean nola sentitzen zinen. Eta zer gertatzen zen zure bizitzan zure kuadroak ikusten. Egunkari bat bezalakoak dira, autobiografia bat. Gaur egun museoetan daude ikusgai kuadro horiek, eta mundu osoko artistek aztertzen dituzte. Eta askok indarraren eta benekotasunaren simbolotzat hartzen dituzte. Nik nire bizitza ahal nuen moduan bizi izan nuen, bihotzetik ateratzen zitzaidana margotzen. Horrek norbaiti inspiratzen badio asko posten nau. Badakit ez naizela nik iraganean bizi izan duen emakume bakarra. Ez da erraza izan, baina hemen jarraitzen dugu. Hori bai, bizkarrezur akastun samar batekin eta kendu zidaten eskuineko hankarik gabe. Beraz, eman zidan arazoa. Kentzen ez zaizkidanak nire azken atza arte margotzeko eta adierazteko gogoa dira. Nire gorputzak mugak baditu ere, nire irudimena eta espiritua libreak dira. Uste dut sentimendu hori oso ondo laburbiltzen duen esaldi bat duzula. Zertarako behar ditut oinak egan egiteko egoak baditut. Erresilientzia, iraunkortasuna, emakumetasuna eta mexikar identitatearen benetako adibidea.
Mila esker denbora hau gurekin partekatzeagaitik eta zure bizitzari buruz gehiago erakusteagatik. Bizitza luzea. Laster arte. Gaur, Frida Kahloren berri izan dugu, bere bizitza arte bihurtu zuen emakumearena. Bere retratuen, mexikar kultura harrapatzeko duen modu bereziaren eta bere emozio pertsonalen bidez, Fridak agerian utzi zigun artea arimaren isla dela eta adierazpen eta komunikazio tresna indartsua dela. Bere lanak nazioartean ezagunak dira bere kolore bizien gaitik, simbolismoen gaitik eta sentimendu unibertsalak transmititzeko duen gaitasunagatik. Eta bere bizitza oinazeak markatu bazuen ere, inoiz ez zion utzi margotzeari, ez da pasioz bizitzeari ere. Eskerrik asko, historiak ahotsa du saioan gurekin bat egiteagaitik. Hurrengo atalean, beste garai batera bidaiatuko dugu historian arrasto ezabazina utzi zuen beste pertsona bat ezagutzeko. Ordura arte!